Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Lehen proposamena Netflixen topatuko duzue, Hildako detektibeak. Neil Gaimanen egokitzapenak gustoko baldin badituzue, ikusi beharrekoa, bi mamunerabek talde bat osatuko dute, medium batekin, naturaz gaindiko bezeroen misterioak argitzeko. Harik eta sorgin boteretsu batek planak zailtzen dizkien arte. Bigarrena, pelikula bat Prime Videon plataforman, Jason Statham aktoreren izena esate hutsarekin badakizu ze ikustera zoazen, ezta? Akzioa, mendekua eta krimena ardatz dituen pelikula bat. Adam Clayren mendeku kanpaina basatiak zabalkunde nazionala hartuko du, Beekeeper izenez ezagutzen den erakunde klandestino boteretsu bateko agente ohia dela agerian geratzen denean. Filminetik aldiz, 3 harribitxi iruditzaizkidan proposamenak, urterik bortitzena pelikula, lehenengoa, Oscar Isaac eta Jessica Chastain aktore ezagunak dituena, New Yorken, 1981 urtean girotua, zinema beltza neonuar generoa maite badituzu, ez galdu harribitxia iruditzaidan pelikula hau, burutsua da, zorrotza, eta azken urteotako film gutxietxien zerrenda bat egin beharko banu, ziurrenik pelikula hau sartuko nuke. Bigarrena, errautsa da zuririk handiena. Emakume baten istorioa gizonen unibertsoan, Txinako triadetan zehazki. Bere belaunaldiko zinemagile txinatar onenak kontatua, Jasankek. Eta hirugarrena, beste pelikula bat, Dontzella, Park Chan-wook zinegile entzutetsu hau korearraren thriller psikologiko erotikoa, Korean girotua, 1930ko hamarkada kolonizazio japoniarraren garaian. Eta azkenik telesail bat, primeran plataforman topatuko duzuena, Brazik izenekoa. Trainspotting eta This is Englanderako proposamenak maite baituzu ikusi beharrekoa. Luxua iruditzait telesail ingeles hau euskeraz ikusteko aukera izatea. Lancashireen girotua, komedia beltza da, oso beltza, oso britainiarra, Biniren eta Dylanen bizitzari buruzkoa, beraien laguntasunari buruzkoa, batere arruntak ez diren lagunei buruzkoa. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.